Kaixo, orain Txanogorritxu tripontzearen historia kontatuko dizuegu. Orain dela 2 urte, herri txiki batean, Txanogorritxu tripontzea izeneko neskata bat bizi zen. Denetik jaten zuen, eta beti hau esaten zuen. Ama, gozea, otxotxoletak. Baina Txanogorritxu, bostanak onda jan dituzu. Baina ama, otxotxoletak. Bale, otxotxoletak jan nahi badituzu, hori erosi beharko duzu. Ongi da, ma. Orduan Txanogorritxu bizikleta hartu eta abiatu zen. Bidean zuela, pum! Gurpilaren bizikleta lehertu zitzaion. Eta Txanogorritxu alapa bera erori zen. Eta, zaz! Zuhaitz baten kontra sekulako kolpea hartu eta han gelditu zen. Txanogorritxu zorabiatuta zegoen eta ogia erostea ahaztu zitzaion. Ze zorabioa! Orduan, etxerako bidean Txanogorritxu otxo bat ikusi zuen bera amona beldurtu nahian, eta Txanogorritxuk esan zuen. Utz ezazun nire amona bakean, oraintxe betan oso zorik jango zaitut, eta otxoak parez. Ha! Zu nijan ez da zure ametxetan, eta gainea lehenengo harrapatu egin beharko nauzu, eta zure tripa handi horrekin ez nauzu inoiz harrapatuko. Orduan Txanogorritxu salto handi batean, niam, otxoa oso zorik irentzi zuen. Basoko bizkariek dena ikusten ari ziren. Baina esan zuten bapatean, zer arraio duzu, hori gure otxoa zen. Eta Txanogorritxuk esan zuen. Zuek itxia hori, bestela jan egingo zaituzte. Eta erantzun zuten bizkariek, ja, zuku jan, ez da zure ametxetan. Orduan, Txanogorritxu haserre bizian, jan egin zituen eta etxera bueltatu zen. Txanogorritxu etxera itzuli zenean, esan zuen, kaixo ama! Baina, Txanogorritxu, zer gertatu zaizu maitia? Ama, orain ez daukat gozerik, amaiketakoa jan dut. Eta zer jan duzu? Otxo bat eta 2 ehiztari. Zer? Ai, amatxo maitia, joan zaitez oraintxe bertan komunera. Bai, ama. Haze tripakuina. Eta ala bazan edo ez bazan. Eta Txanogorritxu komunera joan zen bere gauzak egitera. Eta ala bazan edo ez bazan, sarraldira Txanogorritxu.